Ojo, hangizon bat eseita. Iepa! Kaixo, Kaixo! ze moduz? Ondo, Samirko deu? Ondo, Ba, zure izena? Asentzio. Asentzio? Bai, Ni Zuaitz, zuaitz. urte askotako. Eskarrik asko eta igualmente. Asentzio, eseri niteke zurekin hemen? Bai. Hartuko tori? Hartu lasai. Eskerrik asko. Entxe, teak. Bertako ez erazu? Ni bai, Baserri hontakoa. bai. Ze izen dauka baserriak? Irasun egoia. Irasune goia. Bai. Askotan deitzen du Amerikanuen basarria. Amerikanuen baserria. Bai. Baina zu amerikanua zea? Ez, ni ez, aita. Ameriketa joan zan bere garadian. Lanera. Ameriketan lanea joan zan. Lanea joan zan, ba, klaro. Nora joan zan? Rosario Santa Fe, Argentina. Argentina. Zenbat urtetan egon zanan Ameriketan? 15-17 bat urteola. Bastante orduan. Bai. Ostra, bale. Eta gero ona bueltatu zan. Honea bultatu zan. Sose batzuk garriko zituen eskaita, hemen kotxe bat eosi, auzoko jendiakin eta 2 urtean erregia bezala bizitu. Errege bezala? Erregia bezala. Hemen apaia, hor bazkaia, han ez dakit zer, viva la vida, eta viva la juerga. Viva la vida, viva la juerga. Aita, Aita, ostra, han irabazitako sosekin. sausaken. Bale. Asentxo, eta sekula joan zera aita egon zan lekura? Rosario Santa Fe? Bai. Abai? Eta pasa genuen, Buenos Airesen, Rosario Santa Fe, Mar de Plata, Cataratas de Iguazú, eta hori denak ikusten da. Abai. Pasa genuen, 36 Argentinan? Bai. Ta? Irabazen itun, 7 kilo, 36 Handik gone eta horretagun, ezek abarkaketa, ez zapataketa zer, ezin jantzik, txikila eta tripa handik ja. Zazpikilo hartu zenitun? Bai. Da, Jandeian bestek izken nuen egiten da. ostra. Osea, ondo ibili zinaten orduan. Oso ondo. Gerora zera bueltatu. Ez. Gerora ja, altzan. Bai, altzan. Ze moduz altza? Asko aldatu da, asko kanbiatu da? Erruz, kazaz esaldi urtatik hasi zen jendia, honea. Jende asko etortzen hasi zan. Bai. Eta zein zan hemen asko gero edifizioak eta... Asko, bai. 30 basarri, nehonek ezautze dituanak, apike. Apike? Bai. Edifizioak egiteko. Bai. Asentxo eta aldaketa hortan eutxi dion baserrietako bat, zeurea da. Ah, bai. Da, segidarik ikuiko du baserriak? Ez. Ez? Ez. Zergatik? Zergatik, inork ez dielako aita deitzen. Inork naula, aita deitzen da, Zer nahi du horrek? ez daukatela, seme alabeik. Ez? Andreik ez. Andreik ez? Ez. Soltero. Soltero. Ez, Andrea gustatzen ez dalako, Andre guztu bai? Gusto bai. Da, ibilitako edo, bueno, ez dakit ez nahi. Bai, ibili, erlia bezala, loretigan lorea, oituta, geho. Bai? Eta azkenien, bueno, Butizat? aita esaten dizu inorrez dago. Ez. Baina igual egongo da... Ez. Fijo. Fijo, batek esango balizu, zu nere... Hau zu esemia da. Baina ez, fijo. Fijo? Bueno. Fijo? Bai. Baina, lore biltzen denak, Bai. arriskua Bai, bauka. bauka. Ibiltzean guziak, arraskua. Baina, zuke Ez. fijo. Fijo. Eske deituko alieke, eskutik hartuta ekarri ingo nuke. Bai? Bai. Baserria, Basarria. segide eukidezan. Bai. Asentxo, eta adin ez dizu galdetu zenbat urte dauzkasun? 85 erregeunian eginak. Eta, gazte edo... Gaur gaztio, bilar baino. Ja, hori matematiko da. Bai. Asentxo, eta etxeko lanetan da zeu ibiltzen zera, moldatzen zera? Bai, ni oituen hau, baina neska bat daukat. Laguntzen dizuna? Bai. Bai? Joe. Bai. Nicaragua. Nikaraguakoa. Eta, kosinature bai edo... Behen gisa, baina, bak ez uste pasatzen dan. Zer? Hoi jartzen duena, guk ezin deula jan hemen oituta. Hor kostatzen zaizu pixka. Bai. Eta zeu kosinatzen duzu bestela? Bai. Kosina nunik hasi zen duen ba? Soldau neola. Soldau zen duela? Bai. Nik pasan itun Pamplonan 4 hilabete. Han, nola, bandan sartu eginean, Bandan zer? tamborra eta musika eta Jotzen? jotzeko. Eta genakan laun bat, su campeón del mundo atea zan ordun. Zertan? Soinu hau zen. Soinua jotzen zu campeón del mundo? Bai, tesate zigun. Oye, nos vamos a vender en la banda. ¿Cómo? Bai. Aixa, zehatuko jauta.
bandan sartu? Bueno, orduan ematen zuen korneta, eta ez autuko zu, irilen aharrak egin data jendia, basarritan da, Bai. nola baite korneta horri, soinua ateaz giota, bale, Barrua? barrua. Bueno, barrua jonda, urrun geunetik ja hasi, eta... Ez soinui gateatzen, kaumin la puta. Hale, marka berrezo bain. Pasa zien egun batzuk, ama ospate eguneo, eta ateaz izaion laun bati, grano bat bietzian. Eta tamborra jotzeagun, mini ematen ziola. Aiba. Oie, cambiemos de instrumento. Hala cambiatu nituen. Korneta utzi? Eta tamborra hartu. Harekin oso ondo, zeaton nintzen. Abai? Bai. Baina bazenekin tamborra gotzen ala? Ez enakein, ikesi. Pausua zehatzenan, pam, pram, pam, pam. Ikesi genuen. Soldauzka, nola zenak horretzen? Pum, pum, pum. Da han ikasen duen tamborra gotzen. Han ikesi eta han utzi. Han utzi? Han utzi, jo. Gerora gehiago sekula jo duzu? Ez. Akabo, Akabo? akabo. Da handik nora juzinen? Handik han etorri ginen, errera. Kuartelera? Bai. Kapitan batekin, zea, asistente, ara. Kapitainen asistente? Bai. Haur txiki bat zaukan, 2 urtekua edo. Kapitanak? Bai. Eta oso behandu haigitzen zen ama. Kapitanan Andria? Bai. Eta niku ala marru ez da nabaitzen unian, ure pela eta jaboia eta zea hartu, eta be galtxatxik jaketan egote zizen da, eta arekin gustatzen, Umiekin? umiekin. Amaika laurden gutxik aldian eo, ama jaikiko zan, Berandu? bai, lasai, Da zu umia zaintzen? ni umia zaintzen. Osea, asistente, orduan kapitanana eta emazteana. Emaztiena, nahiko peligroso zan, zeatikan etortzen zan, habitazen jotikan, batzutan, sujeta horiegen beste atzukin, belarri dena zintzili ditula, eta nik esaten, Asentzio, erren hemen, Kala osoan bizimuga dana egin be. Osea, claro, jaikitzen zanean igual erropa gutxikin edo. Hombre, Da zuk zenbat urte, nik 22 urte, Karo. Da hura zu baino zarrago izango zan? Zartxio baino gaztia, emakumia. Bai? Baina, Karo, baina hor sartzia ja, esaten honi, frenuai eman ondo, freno mano. Bai. Karo, porque han sartu ezkeo jaleotan, 22 urte gizona bakizu. bai. Esaten zian kapitanak gero, Asensio, ya te daría un mes de vacaciones. Bai. Earti, merezitu izkiet. Pero mi señora no quiere que te vea. Claro, ¿cómo vas a querer? Holako asistentia ukita? Hombre, hombre, Ama gustoa. ama gustoa. Has hecho baino gustoa? Izena nola zune Andrearek? Maripaz, Maripaz. Da senarra kapitanak? Kapitan Sánchez. Kapitan Sánchez. Kapitan Sánchez da Maripaz. Bai. Da asistente Asensio. Asentzio. Tak. Orduan, soldauzkan ikasen duen tamborra gotzen, da asistente lanak egiten. Bai, Hoize zure soldauzka orduan. bai. Joanin berkot, Asentzio, poste naiz. Zure zautziaz. Beno, eskarrik asko. Hala, Asentzio, agur. Nire bai. Bai, agur. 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 Agur, Asentzio.